Idazle kantari handia, me cago en sort. Ostras. Zenbat aldiz eskatu dizute Gorka Urbizuren telefono zenbakia? Astero hirutan. Laguna, aholkularia, managerra, zer zara Urbizurentzat? Laguna handia, uste dut. Irudikatzen duzu zeure burua kultur keskaz harago? Bai, hildakoan, seguramente. Zein idazle da kantari handia eta zein kantari idazle hobea. Kantari idazle hobea Morau esango nuke, bat. Idazle da kantari handia Uxue Alberdi, gustatzen zait. Esparru asko ukitu dituzunez, zure obraren aktore izango zinateke? Ez. Legebiltzarrean izan zara aditu gisa. Zer nolako antzerki obra idatziko zenuke politikarien artekoa? Farsa bat, ez dago idatzi beharrik, bada.